Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Nafarroako pobreziaren aurkako saretik Gara González izango dugu gurekin platoan. Hala ere, lehenago, asgaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1920ko abenduaren 14ean, Erresuma Batuan, Irlanda bi lurralde autonomotan banatzea onartu zuten. Iparra protestantea eta hegoa katolikoa. Gainera, 10 urte beranduago, 1920ean, Galán eta García Hernández kapitainak Jakako altxamenduan parte hartu zutela eta fusilatu zituzten. Horretaz gain, abenduaren 14ean ere, baina 1947an, Santiago Bernabeu estadioa inauguratu zuten. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, baina 1988an, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek greba orokor arrakastatsua konbokatu zuten, eta Felipe González erreforma laborala bertan behera uztea bultzatu zuten. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur abenduaren 14a, asteartea hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Txibite lehendakariak laguntza osagarrien pakete bat iragarri du Uholdek kaltetutako 74 udalentzat. Gómez konseilariak eta Planas ministroak Nafarroko Uholdengatiko laguntzen kudeaketan modu koordinatu eta arinean lan egiteko beharraz hitz egin dute. Aurrentzako 18.000 txerto iritsi dira Nafarrora. Ela suhiltzailek salatu dute ez dagoela baliabide egokirik uretako babes individual eta kolektiborako. Azken Uholde horrek agerien utzi du langileak babesteko dagoen baliabide falta. Iruñeko kale garbitzailek greba eginen dute abenduaren 17an euren lan baldintzak hobetzea aldarrikatuz. Iruña 2022ko aurrekontua 107%ko txiru handituko du. 243 milioi euroraino ekonomia eta enplegua sustatzeko eta gizarte zerbitzuak hobetzeko. PA 2030 erronda osorik eraldatzeko lanak abenduan hasiko dira uharten. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 6etan eta Mendillorriko liburutegian ipuin kontalaria izanen da 4 urtetik gorako aurrentzat Ventura Ruizen eskutik eta Musutruk. Ostegunean, bestalde, arratsaldeko 6etan hasita, San Francisco liburutegi publikoan Isabel Salcedo ipuin kontalaria arituko da Kamisibai saioa eskaintzen 4 urtetik gorako aurrentzat. Sarrera, librea izango da leku guztiak bete arte. Egun berean, ostegunean, baina ordu bat beranduago, 7etan, ikusi, entzun, txalo egin, antzerkia Iruñean Gaiarre antzokia hitzaldia egonen da Zabalguneko Zibiboxean. Hitzaldian, Iruñako antzezlanak eta antzokiak landuko dira mendez mende. Eta ostegunean ere, 7:30 Kondestableko Zibiboxean, Josune Degoñik eta Leire Alonsok poesia eta biola da gamba errezitaldia eskainiko dute. Ostiralera pasaz, 7etan Katakraken, Bilduma 0, Izaskun Mata, Fertxu Izquierdo, Isabel Rivas, Pablo Iglesias liburu aurkezpena egingo dute. Eta momentu berean, Lidia Txupkovskaiaren Urpean murgildu liburua landuko du Katakrakeko irakurle taldeak. Horretaz gain, larun batean, goizeko 11etan hasita, familientzako arte laborategia burutuko dute Juslarrotxako Zibiboxean. Eta agendarekin bukatzeko, larun batean, baina arratsaldeko 6etan, Ameli eta Sirrikituen Jostunek ipuin kontaketa musikatu saioa eskainiko dute Juslarrotxako Zibiboxean. Sarrera, doakoa izanen da lehenagotik izena emanda eta 3 urtetik gorakoei zuzendutako saioa izanen da. Pasa gaitezen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, gobernuak eremu katastrofikoa deklaratuko du aste honetan, eta Nafarroak laguntzak osatuko ditu. Horretaz gain, gehiengoak mailari Bilduko zinegotziaren dimisioa ez baliatzeko eskatu diola jakinarazten du gaurko azalean. Bestalde, Osasunak 18.000 dosi jaso eta 5 eta 11 urte bitarteko aurrak txertatzen hasiko dela ere azpimarratzen du Noticiasek.
Kirolarloan, Barjak kontratua 2026 arte luzatu duela aipatzen du, 15 milioiko klausula batekin. Eta bukatzeko, lau goia irabazi dituen Veronika Forqué, 66 urteko aktorea hil dela jasotzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Uholdeek kaltetutako 74 udalerri nafarrak eremu katastrofiko deklaratuko dira. Horretaz gain, Doneztebe eta Tafalla bihar aurrei COVID-txertoa jartzen hasiko direla jakinarazten du. Gai aldatuz, Suitzako fiskaltzak Juan Carlos Lehenengoari Arabia Sauditik egindako dohaintzaren kasua artxibatu duela ere nabarmentzen du azal honek. Bestalde, Veronika Forqué aktorea hilda aurkitu dutela aipatzen du. Gainera, 50 ikastetxe lanaldi jarraitura aldatuko direla iragartzen du azalean. Eta azkenik, kirolarloan Kike Barjak 2026 arte berritu duela azpimarratzen du. Gararen azalarekin jarraituko dugu. Titularra, estatuaren biktimak ezagutzeko bidea laburra eta desitxuratua dela da. Argazkiaren bidez, EAEko fiskaltzak COVID ziurtagiria edatzea ontzat jo duela jakinarazten du. Bestalde, Paris, prezioen garestitzea arintzeko txekeak ordaintzen hasi dela aipatzen du. Eta bukatzeko, pentsiodunen erosteko ahalmenaren galera salatzen dutela ere jasotzen du gaurko azalean. Pasagaitezen, berriaren azala ikustera. Titularra, pandemia lehen olatuaz geroztik kutsatze daturik txarrenetan dela da. Argazkiaren bitartez aldiz, Uholdeek Nafarroan eragindako kalteak hondamendia direla nabarmentzen du. Horretaz gain, Kaledonia Berriko independentistak ez direla Frantziako gobernuarekin eseriko jakinarazten du egunkari honek. Eta amaitzeko, terrorismoaren unitate didaktikoak estatuaren biktimei aipamen apala eginen diela jasotzen du azalean. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Paul Bilbaoren deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, euskararen aldeko garra ez dagoela itzalita, baldintza makurretan herri gogoak aurrera egiten duela. Bestalde, ELAk Uholdeetan Elizondon hildako gizonaren heriotza lan istriputzat har dadin eskatu duela aipatzen du. Eta azkenik, AEMeteko Peio Horiaren hitzak ere jasotzen ditu. Esanez, Ebroko Konfederazio Hidrografikoak zailtasun handiak dituela aurre ikuspenak egiteko. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikusten. Gaur asteartea giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu. Goizean behelainoa izango dugu barnealdean eta Ebro ibarreko zenbait lekutan iraunkorra izan daiteke, bereziki Nafarroan. Gainerako lekuetan zeru oskarbia nagusituko da. Temperatura hotza izango da goizean goiz eta azken orduetan, batez ere barnealdean, baina erdiko orduetan oro har giroa goxoa izango da. Norabide aldakorreko haize suabea ibiliko da, hego osagaikoa nagusituz. Eta bihar, ildo beretik jarraituko dugu asteazkenean. Baliteke, Ebro ibarreko behelainoa bakarrik Nafarroan sortzea eta egunaren erdiko orduetan jasotzea. Gainerako lekuetan giro eguzkitsua izango da nagusi, traba handirik egingo ez duen goi odei batzuekin. Termometroetan apenas izango dugun aldaketarik. Behelainoa iraunkorra izango ez den lekuetan gora egingo dute. Haizea, nora ezean eta ahul ibiliko da. Arratsaldean eki osagaikoa nagusituz kostaldean. Orain Nafarroako pobreziaren aurkako saretik Gara González dugu gurekin platoan. Kaixo Gara. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo, hemen, lan talan, beti. Eta gainera, bueno, duela gutxi datuak atera dituzue, urtero ateratzen duzuen txostena. Hoize, horretan gaude eta bueno, datu hoien analisia egiten eta zein den Nafarroako realitatea ikusten. Eta zein da, edo nola baloratuko zenuke? Ba, gu destakatu edo garrantzitsuena iruditu zaiguna da 2015ean hasi zen tendentzia, beherako tendentzia eta datuak hobera joaten ziren, baina 2020garren urtean tendentzia hori gelditu da eta datuak ba txarrera okerrera egin dute berriro. Ulertzen dugu pandemia egoera izan dugula eta pandemia hori ez da bakarrik krisi, osasun krisia izan, baizik eta krisi ekonomikoa ekarri duela, eta datu horietan argi ikusten da zein den errealitatea.
pobrezian edo pobre daude pobrezian dauden pertsonak, ba haien bizitza edo haien errealitatea okerrera egin du krisi honekin. Hauetan gutxi gorabehera jakingo zenuke esaten zenbat pertsona dauden pobrezian hemen Nafarroan bizitza. Bai, 77.000 pertsona daude pobrezia edo bazterketa egoeran. Dira zenbaki oso handiak eta konparatzen badugu pasaden urteko datuekin, bueno, 2019ko datuekin, oso datu arraroak izan zirela baita, porque hasita ginen pandemian, baina ez, orduan dira datu nahiko desastrosoak, porque ez dira oso ondo hartu, baina bai igoera garrantzitsua ikusi dugula, beraz, oso larria iruditzen zaigu, eta gehien bat ikusi dugu galera hori edo egoera larri hori, pobrezia talasetik behean dauden pertsonek, hau da, pobrezia gehiago duten pertsonetan. Pobrezia, hori... Larriena edo jasatzen. Bai, hori, pobrezia larriena jasatzen duten pertsonak, urte hauetan, lar okertu da haien egoera. Beraz, oso larria iruditzen zaigu eta ikusten dugu kronifikatzen direla egoerak. Ez direla pobreziatik ateratzen pertsona horiek. Orduan, joera 2015-etik hobetzen hasi zen, eta orain berriz okerrera doa, eta lehenko 2015-etik baino lehenagoko datuetara itzuli gara, ala? Gu egin dugun analizia 2008ko krisitik ateratako datuak aztertu ditugu, azkenean hori izan zen krisi larri bat, eta Nafarroan asko nabarmendu dugu, baina ezin dugu, ez dugu lortu urte hauetan 2008ko aurretiko datuak berreskuratzea. Beraz, 2008tik geuden egoera horretatik ez gara rekuperatzeko kapazak izan. Beraz, egoera nahiko larrian gaude, urte pila pasa dira, krisi bat gertatzen denean, badakigu egoera zaila dela aurrera egitea, baina eske ez gara kapazak izan eta beste krisi batekin topatu gara. Beraz, kronifikatzen diren arazo horiek bertan daude. Orduan, etorkizunera begira nahiko egoera latza edo dugu? Bai, gure ustez, gu arope informarekin egiten dugu datu hauek, eta oso larriak ikusi ditugun bi datuak dira, badaudela, bikoiztu egin dela, haragia eta oilaskoa edo arraina janezin duten familien kopurua, beraz, 2019an uste dut zela 103a ezin zuen bi alditan jan haragia eta oilaskoa, eta 2020an zen dira 107a. Beraz, bikoiztu egin da janaria ezin duen jendea kopurua. Eta bestaldetik, lan atalasetik edo lan egiteko potentziala duten familiak baita asko bera egin du. 100a ezin izan du aurkitu edo ezin izan du lanik egin. Beraz, egoera oso larrian gaude eta horiek dira gure ustez daturik larrienak. Eta pobrezia larrian dauden pertsona hauek laguntzeko, nola baiteko laguntzak egon dira edo dinamikak aktibatu dira? Bai, argi daukagu, hori, tendentzia hori oso ona izaten ari zen pandemia arte, beraz, uste dugu tendentzia hori jarraitu behar dugula, baina ez da nahikoa izan, 2008an krisi horretatik ez gara errekuperatu oraindik. Beraz, egiten ari diren lanak onak dira eta egiten ari diren inbertsioak positiboak dira, baina ez dira nahikoak. Eta horregatik baita, horten datu hauekin analizatu nahi izan ditugu aurrekontuak, ez? Nafarroko gobernuak orain debatitzen dauden aurrekontuak, ez? Azkenean horiek dira krisi honetatik eta beste krisitik aterako gaituzten diruak eta errekurtsoak, beraz? Oso garrantzitsua iruditzen zaigu inbertsio horiek, Nafarroko gobernuak egingo dituen inbertsioak, sozialak izatea eta argi ikustea zeintzuk diren fokoak, eta non inbertitu behar dute gehiago eta non ez. Eta uste dugu, orain arte ikusi dugun aurre proiektuan, uste dugu ez dutela oso ondo afinatu, inbertsio hori, inbertsio soziala, bai inbertsio soziala handia egin dutela, eta esan dezakegu aurrekontu sozialak direla, baina ez da nahikoa izango datuak ala erakusten digutelako, ez? Orduan kritikoak zarete aurkeztu diren aurrekontu horiekin. Bai, hori, beti esaten dugu, esfortzua handia izaten ari da eta egia da, alderdi sozialean inbertsio handiak egiten ari direla, baina ez da nahikoa. Gehien bat ez da nahikoa, fokoak ez daudelako ondo bideratua gure ustez. Inbertsioak
errealitatera ez dira hainbeste hurbiltzen. Batzutan, bueno, Nafarroako gobernutik erabaki batzuk hartzen dituzte, ekintza batzuk potentziatzeko, baina agian horiek ez dira errealitatearen sinonimo edo ez dira errealitatean ikusten. Beraz, gukara kritiko alderdi horretatik, ez, inbertsio hori, uste dugu, beti, handiagoa izan behar dela, baina baita fokoa hobe jarri beharko dela. Eta non jarri beharko litzateke orduan foko hori? Bueno, gu analizatu izan ditugu aurrekontuko aurre proiektu guztia, eta gure webgunean izango duzu informe osoa, baina bai, bueno, aurten ikusi duguna da, departamentu guztiak izan behar direla ardura hartu behar dutenak pobrezia eta bazterketarekin bukatzeko, ez? Pentsatzen zen lehen, bakarrik gizarte sozialeko departamentua izan behar zela guzti hori finantzatzen zuena, ez? Baina realitatea da, departamentu guztiak implikatuta daudela. Bai osasun departamentua, bai etxe bizitza departamentua, bai hezkuntza departamentua. Azkenean, pobrezia eta bazterketarekin bukatzeko, adibidez, gu analizatu dugun behar bat edo ez duguna ikusi, ez, aurrekontuetan, bada pertsona migranteen aukerak, ez, hezkuntzara ailegatzeko aurrak direnak bai noski hezkuntzatuak daude, baina helduentzako hezkuntzak ez daude ia programak, badaudenak beti betetak daude, eta azkenean hezkuntzari gabe lana iristeko edo lan on batera iristeko, zailtasunak ikaragarriak dira. Beraz, uste dugu hezkuntzan eta helduen hezkuntzan inbertsioak egin behar direla eta inbertsio gehiago egin behar direla. Baita etxe bizitzan adibidez. Pandemian argi ikusi dugu etxe bizitza eta lau horma izatea eta oso garrantzitsua dela, ez? Protekziorako, guztion babeserako gainera. Eta argi ikusi dugu ez daukagula denak aukera hori. Eta gure ustez, inbertsio handiak egin behar dira alde batetik etxe horiek eraikitzeko, eta etxe publikoak izatea, eta bueno, pertsonak hori, pobrezian dauden pertsonen egoera hobetzeko, baina baita garrantzitsua iruditzen zaigu etxe bizitza ez egokiak hobetzeko inbertsioa egitea, bai, Europatik eta bai Espainiar gobernutik nahiko diru inbertituko da Nafarroan egoera, osea, etxe bizitza horiek egokitzeko, baina uste dugu ez direla ondo bideratu edo orain arte ez direla ondo bideratu. Beraz, oso garrantzitsua iruditzen zaigu horretan inbertitzea eta realitate oso gogorrak bizi dira etxe askoetan. Askoetan ikusi dugu orain azkeneko eguneko inundazioetan jendea nahiko gogor pasatuko du hurrengo egunetan, hurrengo hilabetetan, gauza asko galdu dituztelako. Orduan badituzu, ez? Proposamen asko eta alor desberdinetara bideratuak, ez dakit jakinarazi dituzuen, imaginatzen dut baiet, ez? Bai, egon gara, parlamentuko alderdi ezberdinekin hitz egiten, egia da oso zaila dela, bueno, jokatzea, ez? Presupuesto mugatu batekin, egia da, argi daukagu presupuestoa mugatua dela, baina bai hitz egiten eta egon gara, eta bueno, saiatu gara nola baiteko moldaketak egitea, eta bueno, garrantzitsuenak guretzat dena baien aurrean esponitzea, ez? Eta zer nolako harrera izan duzu edo? Bueno, badaukagu denetarik, orain daude justu egun hauetan debateak egiten, eta uste dugu, edo espero dugu nola baiteko neurriak aldatzea, edo, bueno, ez dago margen asko mugitzeko dirua, baina bai priorizatzea gauza batzuk edo beste batzuk, baina, bueno, esperoan gaude, espero dugu urtarrilean berriro egotea hemen, eta esatea, bueno, lortu dugu zeo zer, edo ez dugu lortu ezer, orduan arazoak izango ditugu, baina, bueno, uste dugu, edo espero dugu, oraingo elkarrizketa hauetan zenbait gauza lortzea. Bueno, azkenean zuen lana ere da, ez, realitate hori ikustaraztea eta azken finean horretan zabiltzate, ez, txosten hauek eginez eta beraiekin. Bai, eta horretan egongo gara, gure helburua da, orain ikusi dugun guzti, behar guzti hauek, adi egotea urtean zehar, ea betetzen diren edo ez diren betetzen, orain hartuko dituzten konpromisoak, ez, azkenean, batzutan ahazten zaigu, ez? Ze izan zuten urtarrilean edo abenduan, baina gu egon gora hor urte osoan aztertzen eta errealitatea bihurtzen den akordu guzti hauek.
Eta ez dakit, badagoen horrela perfilen bat, perfil konkreturen bat ez, agian, ba, pobrezia larria jasateko aukera gehiago dituna edo... Bueno, beti esaten dugu eta realitatea da azken urteotan ez dela aldatu emakumeak dira, gehien sufritzen dutena pobrezia, emakume monomarentalak gehien bat, migranteak baita, baina ez daigu gustatzen gehiegi perfil zehatz bat egitea, porque pobreziaren aurpegiak asko dira, oso ezberdinak, ez dugu pobrezia ekonomikoari bakarrik so egiten, ez? Iruditzen zaigu beste asko, beste pobrezia mota asko daudela eta guztiekin lan egin nahi izan dugu beti, bai diskriminazioa sufritzen duten pertsonekin, bai indarkeria sufritzen duten emakumeekin, beraz ez da bakarrik arazo ekonomiko bat, baizik eta bueno, ba, beste arlogo askotan. Horregatik baita aztertu ditugu aurrekontuak arlo guztietan, bazkenean dena dauka eragina pobrezian eta bazterketan. Gainera, aipatu dugu ez, datuak okertu direla, orduan imaginatzen dut zuek ere lan gehiago izango duzuela. Bai, hori izango da gure aurtengo, bueno, urrengo urteko retoa, erronka, ba azkenean hori, pobrezia egoera larritu egin da, ez gainera hori, ez gara 2008 aurreko datuak iritsi, berreskuratzeko iritsi, beraz gure lana hor egongo gara, sutxuki, borrokan egongo gara beti, eta bueno, baita gizarte guztiaren laguntza beharko dugu, ba azkenean beti esaten dugun bezala, ez? Pobrezia egoera hauek gure auzokidean, gure herrialde, gure herriko auzokidean gertatzen dira. Beraz, denon laguntza eta denon inplikazioa beharrezkoa dugu ba egoera hauek hobetzeko. Eta egoera hauek identifikatzea zaila da, alagian besterik gabe beste alde batera begiratzen dugu nahita. Kontziente gara baina ez dugu ezer egin nahi. Badaude batzuk egia da oso zailak direla ikusteko eta bueno, ba oraindik estigma asko dauzkagu, ez? Eta asko kostatzen du ba eskatzea ondokoei eta laguntza eskatzea, ez? Baina beste batzutan badaukagu aurrean errealitateak eta ez ditugu ikusten, ez ditugu ikusi nahi askotan, ba mina egiten digutelako. Eta askotan inplikazio hori gogorra delako, ondokoekin egotea, laguntzen egotea, baina uste dut Nafarroan nahiko solidarioa garela, argi ikusi dugu baita egun hauetan, ez? Auzolanak egin dira laguntzeko negozio edo etxe bizitzei, beraz uste dut bai hiri edo lurralde solidarioa garela, baina errealitate batzuk gehiago kostatzen zaizkigu ikustea eta bueno, argi dago gobernuen beharra daukagula eta gobernuko akordioen beharra daukagula eta haiek ez badute akordio hoiekin ailegatzen, bueno, gure arteko solidaritatea ona izango da, baina egia da nolabaiteko akordio instituzionalak behar ditugula. Guk egin dezakegun agian mugatuago dago. Bai, bai. Eta garrantzitsua da instituzioen partetik ere inplikazio hori eta laguntza. Bai, bai. Azkenean haiek dira agenda egiten dutena eta helburuak lortzea ahalbidetzen dutenak, ez gu, eta noski egon behar garela hortan, gure solidaritatean, eta ondokoak begiratzen, eta ondokei galdetzen zer moduz daude, nola daude, zer beharrak dituzten, baina egia da, daude bela gauza batzuk ezin ditugunak egin, eta horretan baita egon behar gara, ez? Kexa horretan, borroka horretan, gobernuari exigitzen gizartea nahi duguna lortu. Eta ezakit ez, orain datozen datetarako edo gainera imaginatzen dut gabonak ere nahiko data ez, garrantzitsua edo markatua direla azkenean pobrezian doden. Bai, gainera aurten, bueno, pasaden urtean eta pasaden eguberriak nahiko gogorrak izan ziren guztiontzat, eta aurten badirudi nahiko hobera joango direla, baina pobrezia eta bazterketa egoeran dauden pertsonentzat beti data oso zailak dira, ez daukate askotan familia edo urrun daukate familia, bueno, elkarte asko izten dute itxi behar direlako, baina bueno, galtzen dute baita familian bizi ahal izatea, ez? Eta askotan pobreziaren perfila lehen esaten zenuena, askotan pertsona bakarrak dira, ez daukatela entornorik, ez daukatela familiarik, ez lagunarik, edo ez afaltzera joateko lagunik, ez? Beraz, adi egon behar gara, ea norbait ikusten dugun lanean, edo, eta bueno, baita, gure laguntza eskaintzeko, ez? Data hauek oso gogorrak dira, eta bueno, politak dira guztiontzat, baina hor egon behar gara adi.
Eta ezakit zuek saretik zerbait egiteko asmoa duzuen, ala ere urrengo urteari begira, ez? Baduzuen ja zerbait planifikatuta, ala pentsatuta. Hori, gu orain gaude justo urte urrengo urteko planifikazioa egiten, egia da aurrekontuen historiarekin nahiko lana izan dugu analisi hau egiten eta horretan egongo gara, baina urte urrengo urterako bai bueno, pentsatuta dauzkagu nolabaiteko formazioak egitea eta eta bueno, borrokan jarraituko dugu. Egia da urrengo urtea urteran hasiko garela ja prestatzen hauteskundeak, zeren geratzen zaigu urte oso bat, baina baina gu aurre prestatu behar ditugu eta partido politikoekin hitz egin behar dugu, ba azkenean gizarte arazoak haien aurrean, ez, edo aurretik eramateko beti eta haien proposamen politikoetan ba arazo sozialak kontutan izatea. Beraz, urrengo urtean daukagu nahiko intenso ba guzti hori prestatzen. Ba, primeran, ba ez dakitez, horrela zerbait dagoen aipatzeko modukoa da azpimarratzekoa, ala mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken ja elkarrizketarekin amaitzeko. Bai, ba hori gu saretik beti eskatzen duguna, ez? Adi egotea, ondokoak ondokoen beharrak ikustea edo ikusteko eta bueno, ba borroka hontan gu bakarrik saretik ezin dugula ezer egin eta ba gizarte osoaren beharra daukagu. Gure sare sozialetan jarraitu aldiguzue eta bertan ikusiko duzue egiten ditugun gauza guztiak, batzuk dira ezain politak, baina badauzkagu ba gauza nahiko politak eta bueno, zuen beharra edo gizartearen beharra daukagula. Azkenen ez, errealitate hori hor dago eta edon hori ere altzaio tokatu hori bizitzea. Hoize. Ba, mila esker. Mila esker zuei. Gara etortzagatik beste behin eta primera joan dadia guztia. Mila esker bai zuei. Udalerrietako albistetara pasako gara. Berriobaitin, abenduko eta gabonetako kultura agenda ekitaldiz beteta dago. Agenda osoa online kontsultatzeko aukera dago udalaren webunean. Hala ere, aste honetarako zenbait jarduera daude programatuta. Abenduaren 18an, larunbatean, adibidez, Mari Domingi Artikan egonen da Maria Dominguez zentruan arratsaldeko 6ak laurden gutxitatik aurrera. Igandean bestalde aur eskupilota erakustaldia eta eguberrietako txapelketa izanen dira Berriobaitin 10:30etatik aurrera eta goiz osoan zehar. Igandean ere Odei Magoaren ikuskizuna egongo da arratsaldeko 6etan Maria de Maeztu kulturetxean eta bukatzeko egun berean igandean Olentzero egongo da arratsaldeko 6:30etan Larragetan. Iruñeak 2022rako aurrekontua 107,3 handituko du. 243 milioi euroraino, ekonomia eta enplegua sustatzeko eta gizarte zerbitzuak hobetzeko. Enrique Maia Iruñeko alkateak eta Maria Etxabarri Giza Baliabidetako zinegotzi ordezkariak aurrekontu proiektuaren ildo nagusiak aurkeztu dituzte prentsaurrekoan. Proiektua orain negoziazio fasean sartuko da, adostasuna bilatzen saiatzeko, osoko bilkurak onets dezan. Aurrekontuetan 41 milioi eurotik gorako inbertsioak daude mugikortasuna eta bide segurtasuna, jasangarritasuna, berrurbanizazio proiektuen eta hiri espazioa berroneratzen bidez hirigintza garapenaren ikuspegi soziala sustatzeko, hiria birgaitzen laguntzeko eta hezkuntza, kirol, kultura, osasun eta gizarte arloko zerbitzu publikoei lotutako inbertsioak egiteko. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mil esker egoteagatik eta bihar arte. Urtero bezala eskola txiki hontan, zerua urdina hortza dara mendian, herria euskaraz, euskara hoetan, ezagun gure txeko eskuntza. Gaztea, eldua txikia, erroko eskolan eritu guztia. Euskara, gure kultura.
Euskara zaintzeko ardura zurea da, Nafarro guztian hitz egiten dugu da. Etorri gurekin ikasi ezazue, ongi etorriak izango naizalete. Gaztea, heldua txikia, erroko eskola nahi ditugu guztia. Euskara, gure kultura, bagoaz denak hitz egitea. Barko elurra baiotza tontorrean, eguzkia bero begietan bizira. Lagunak lagunduz batu egiten gaitu, hizkuntza maitatuz ikasi dezakezu. Erroko ikasleak gara, 27 ikasle. Otxadara, Ratorea, Bitxiak, Jor, Aian, Oier, Kai, Mario, Mikel, Eneko, Irune, Irati, Izaru, Zizar, Lur, Zai, Odei, Juma, Olaia, Zeru, Martxel, Nerea, Eidu, Ike, Ane, Zaila, Marte, Junan, Aroa, Jure, Gaztea, Erdo Gostikia, Erroko Eskola Negitu Gostia, Euskara, Gure Kultura, Eskola. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.